Kalitatearen Europar astearen barruan, Bilboko Euskalduna jauregian antolatutako ekitaldi batean, Fraisoroko nekazaritza laborategiak saria jaso du bere zerbitzuen kartagatik. Zerbitzuen karta, laborategiek erabiltzen duten zerrenda moduko bat da, bete beharreko helburuak jasotzen dituena. Euskadiko laborategi bat aurreneko aldiz saritu dute arrazoi horrengatik. Domingo Merino laborategiko zuzendariak eta Koldo Lizarralde Gipuzkoako nekazaritza eta landagarapeneko zuzendariak ondo merezitako saria jaso zuten beraz. Premio honek suposatzen du laboratorioa Gipuzkoako Foru Aldundiaren zerbitzu bat, lehen sektorearen zerbitzuan dagoen instrumentua da eta rekonozimentu bat bertan egiten ari den lan txukuna. Eta sektorea behar dituen nolabaiteko zerbitzu horien aurretik jartzen da eta zerbitzu ona eskaintzen duela rekonozitzen duen premio bat da. Laborategiak Gipuzkoaren eta Euskadiren filosofia irudikatzen du. Hau da, asko produzitu beharrean, kalitatez ekoizteari ematen zaio garrantzia. Merkatuan lehiakorrak izateko beharturik gaude kalitateko ekoizpenak lantzera. Lurraldeak berak behartzen gaitu horrela jokatzera. Kantitatea baino gehiago kalitatea ekoiztu behar degula eta eskaini behar diogula gizarteari, orduan laboratorioa, Fraisoroko laboratorio bezalako tresnak oso garrantzitsuak dira bide honetan lan egiteko, ezta? Eta instrumentuak sektoreari emateko, neurtzeko bere kalitatea nundi noa dijoan eta ze parametrotan dagoen ikusteko. Sari banaketa baino egun batzuk lehenago, Sustraiako lantaldea Zizurkilgo laborategia bizitatzera joan zen. Domingo Merino dugu laborategiko zuzendaria. Ikertzailea ditua da, eta Gipuzkoako lehen sektorean izan diren aurrerapenetako asko berari zor zaizkio. Saria zitzegin zigun. Zerbitzu karta da tresnari bat, eta han agertzen da konpromisu batzuk bezeroentzako. Eta importantea da hori betetzea, eta laborategiko zerbitzu karta orain dela 8 urte hasi ginen, eta bueno, orain lortu dugula sari bat, esaten dutena gure konpromisuak ondo betetzen dugula. Laborategia duela 100 urte pasatxo sortu zen, eta 1926. Urtean itxi zenetik, berriz ere jarri zen martxan 1982. Orduzkeroztik gero eta zerekin gehiago bereganatu ditu. Hasiera batean, abeltzaintza kontu ez baino etzen arduratzen, baina handik gutxira lehen mailako azpisektore guztietan hasi zen ikertzen. Laborategiaren arrakasta ulertzeko, baserritarrekin oso gertuko harremanak dituela azpimarratu behar da. Laborategia hasi zen orain dela ia urte, 100 urte, eta hasieran izan zen eskola batean han sartuta zegoen, eta orain dela 30 urte hasi zen berriro hemen laborategia, eta bere gauza egin dituena izan da hasteko nekazaritza kontrolak, animalien janaria eta lako gauzak, eta gero gauzak aldatu ari dira, eta une honetan pues badaude beste gauza batzuk importantzia hartu dutela, izan dira txakolina, sagardoa, kontrolak ambientalak, eta azkenean dastalekua eta alako gauzak oso importanteak izan dira eta izango dira. Orain dela 10 urte edifizio berria sortu zen eta bueno, instalazioak modernak dira eta importantea dira eta bueno, bermatzen dutela kalitateko produktua. Domingoren esanetan, laborategiko lana funtsezkoa da abeltzainetan ekazarientzat. Esan bezala oso harreman estua dute Foru Aldundiko laborategian lanean ari diren teknikariekin. Nekazaritzentzako oso importantea da laborategia, batez ere neurtzen dute kasu batean fertilitatea lurretan eta beste kasuetan kalitateko produktua,
eta abeltzantzako zerbitzua da beraintzat kontrolak derrigorrezkoak direla eta pasatu behar dutela. Orduan, halako tresnari gabe izateko, pues zaila da beraintzat eta beste lekura joan behar direla. Laborategian ikerketa asko egiten dira. Esaterako une honetan bereziki, sagardo eta txakolin dastak ari dira ikertzen. Gainera gaur egungo egoera zaila kontuan hartzen du. Hori dela eta, Fraisoroko laborategia bere zerbitzuak merkatu nahian dabil, baina ikerketen kalitatea eta eraginkortasuna ukitu gabe. Adibidez, dasta aretoaren kasuan, aurrekontua egokitu dute eta lengo iritzi subjektiboak erabili duten sistema berriari esker, iritzi objektibo bihurtzea lortu dute. Laborategia da, nekazaritzako laborategia da, eta da, abeltzantzako zerbitzua, kontrolak pasatu behar dutela, gero lurrak eta substratok eta alako gauzak, fertilidadeak neurtzeko, eta sagardoa eta txakolina parametro bereziak begiratzeko. Gero, sartu dugu orain, dastatzeko gela, eta da, subjetibidadea kentzeko eta objetibidadea lortzeko. Orduan, baserritarra edo batez ere sagardo egilea izango duela neurri batean, bueno, tresna bat gauzak ondo, jakiteko ondo egiten duen ala ez. Dasta aretoa abuztuan inauguratu zuten, eta punta-puntakoa da. Zentzumen parametroak lagun, dastaren subjektibotasuna ezabatzea lortu da. Gainera, laborategiak sagardoa dastatzeko profesionalak prestatzen ditu. Abuztuan inaugurazioa egin genuen eta hasiko gea urtarrilan, datorren urtean urtarrilan. Une honetan gaudela ikastaroak ematen, katadoreak formakuntza emateko eta aurrera jarritzeko, eta destaleku gela da, kubikulo batzuk daude eta han sartu daude katadoreak sidra dastatzeko. Euskal Herriko lehen sektorearen etorkizuna, tradizioaren eta ikerkuntzaren arteko elkarrekintzan dago. Fraisoroko nekazaritza laborategia funtsezkoa da gure nekazaritza garatzeko, baina euskal baserriaren oinarriak ahaztu gabe. Lurra begirunez erabiltzea, iraunkortasun kontzeptua aplikatzea eta ekoizpenak arretaz eta arduraz lantzea.